Nere kutsuna, nere gomendioa, gaurko gomendioa, Judi Zalanskiren Atlas de las Islas Remotas. Idazle honek, idazle esatea partez, diseinatzaile grafikoa ere bada. Liburu osua berak diseinatutako liburua da. Saiatu da, diseinu aldetikan dena oso minimalista bezala uzten. Atlas baten estruktura basikoa daka. Orrialde parretan daka mapa, kasu honetan da inparretan tekstua. Eta tekstu hortan kontatzeu irla horietan gertatutako historia zehatz batzuk. Daue, historio pertsonalak eta irla hortan gertatutako gauzak. Datu tekniko dexente bai ateatze dira. Hau da, zenbat biztanle ditun, irla horiek, zenbat kilometrota dago urrengo irla edo urrengo lur zatila. Atlas o mapa gustatzen zaion norbait eta ilustrazioa gustatzen zaion norbaitentzat egindako liburua da.